Ba, errealitate aragotua laster modan jarriko den kontu bat da, ez? Gaur egun hauek sare eta internet kontuak nahiko arrotzak egiten zaizkigu, urrunekoak agian, baina laster hemendik laupabost urtera modan jarriko den kontu bat da. Errealitate aragotua erabiltzeko mugikor bat behar da, bai? Mugikor bat nirea bezalako xea, baina internetera konexioa duena. Errealitate aragotu horrekin, laiar aplikazio horrekin, gu mendilerro baten aurrean adidez jartzen gara, eta argazkiak berak, osea, kamerak berak, kamera duna izan behar da mugikorra noski, kamerak berak detektatu egiten ditu edo islatu egiten dizkizu aurrean dituzun mendiak. Ezta? Eta orduan, aplikazio horren bitartez esango dizu mendi bakoitza mendilerro hori zein den eta mendi bakoitza bera zein den. Biarekin erabil daiteke eta mendiekin, esan bezala, jarri daiteke lakuekin, herriekin egin daiteke. Baina egin daiteke gainera kuriosoena hori da eta baliagarriena agian hori da oso urbanitak zareten ontzat eta kaleskale ibiltzen zareten ontzat. Baten karrika bati begira jartzen zara eta zuk aukeratu ezkero. Tira, nik jakin edut kale honetako dendak eta jatetxak edo tabernak non dauden. Orduan, kamerak berak, jatetxe horiek, taberna horiek edo denda horiek detektatu egingo dizkizu kameraren bitartez eta esango dizu puntotxo bat jarriko dizu, bai? Denda hori dagoen lekuan adibidez. Klikatu egiten dugu eta informazio gehigarria ematen dugu behoira, zer nolako menua duten gaur, eguneko menua, zer nolako prezioak dituen eta edariak dituen edo zer, ze eskaintza duen, ez da, tabernak berak. Hori dendekin ere egin daiteke. Udaletxean gaudela, Gandazegi pare-parean dugula, Gandazegi eskola, bertan klikatu eta informazio gehigarria, noiz sortu zen, nork sortu zuen, gaur egun zer den, alegia, eskola bat, eta barreko informazio oso baliagarria egia esan eta gomendagarria hemendik aurrera.